Gipuzkoak aurrera egingo badu, ezinbestekoa da kultura politiko berri bat martxan jartzea Gipuzkoan eta gure herrian. Justu hemen, bai Zumarragan, Urretxun, Azkoitzin, Bergaran, Lantzuodan, bai inoen duen esperientzia bat. Niretzako esperientzia berazgarria, ba, ikusi genduelako, jendeak, nahiz eta kosta hasieran parte hartzea behin erabakitzen duenean, benetan gogoa duela eta aportatzen duela. Eta baita ere, egia esatea nahi badin bada bezue, ba, gustokoa, zeren aldez aurretik guzti hori prestatzea nola egingo genuen eta, bueno, ba, esfortzu bat suposatu zuen, implikatuta duen erakunde ezberdinen aldetik, kodore ezberdinetakoa ginen, gainera, batzuk zein besteak, baina kapaz izan ginen horrelako gai bat, modu honean aurrera ateratzeko eta benetan ikustet hori pozikioteko mokoa dela. Gipuzkoa ez da burua handi bat eta gainontzekoa basamortua duen lurraldera. Ez da horre da. Gipuzkoak bere biztanlegoa, bere jarduera ekonomikoa, banatuta dauka lurraldean zehar. Eta guk uste dugu hori badio positibo bat dela. Klima aldaketaren gaia. Hori da gure agendan dagoen gai bat, erakunde guztien agendan eta guztien buruan dagoen gai bat, eskatze gaituena, eta hau dutu nahiko nuke, baita ere, Gipuzkoak daukan beste egoera batekin. Eta da zuzen ere, energiaren ekoizketarena. Aipatuko du labur zein da, nire ikuspegia, ez zuzen ere, ba, momentu enten bizi dugulako irautza kultural bat. Ez gara gehiagik konturatzen, egunero aldatzen ari delako, baina perspektiba bizatekin ikusita irautza bizi dugu. Zein da irautza? Ba, kultur edukien konsumoaren inguruan irautza bat. Momentu honetan, hemen ikuste duzen datu hori oso importantea da, eguneko 82,8 hori da kultur kontsumoa nondik etortzen den, ze bide erabiltzen den kultur kontsumo hori egiteko. Eguneko 82,8 erabiltzen dira pantailak. Telebista, erabiltzen da ordenagailua kultur kontsumoak egiteko. Aztertuta daukagu ja, eta gure herrian datu hori da. Beraz, momentu honetan, jendeak eduki kulturala konsumitzok erabiltzen duen bidea, da pantaila. Eta aldiz, paperaren konsumoa berriz, ikuste duzuen bezala, askoz ere txikiagoa da eta berunztua. Bai, liburuen ikuspegitik edo egunkaren ikuspegitik, ba, kulturaren konsumo hori papelean geroz eta txikiagoa da. Guk ordezkagu bi tresna nagusi. Lehenengoa, ikuste dugu ikusentzunezkoetan egin behar bat esfortzu berezi bat, eta hor kreazioan ez ditu behar da. Alegia, sortzailei, inolatzaile bidea, konteniduak berriak sortzeko eta gaina kontenidu horiek arrakasta izateko. Eta guretzako hor, badakit gora berak egin direla, baina guretzako oraindik ere hor azpiegitura badago, proiektu badago, Tabakalera proiektua, oraindik ere indartsua dena eta izango dena benetan hori inziditzeko. Kultur edukien sorkuntzan inziditzeko modu egokia. Eta bigarrena izango litzateke interneten espezifikoki baita erabiltzea estrategia bat. Eta hor, ba, interneten Gipuzkoa 2.0 ekimena martxan jarri dugu. Ba, alde batetik, foru aldundia dituen edukiak interneten sartzeko, hori ukitzazki egun bideoak, argazkiak, audioak, testuak, tanak internetera jartzeko, eta baita ere jendeari eman tresnak bere kontenidu propioak ere sartzeko interneten. Adibidez, sartu dugu, martxan jarri dugu web horri bat argazkien inguruan, gure Gipuzkoa.net izena duena, eta jendeak sartzen ditu hor bere argazkiak. Edo zein argazki, sartu ditakeok, eta konpartitzu beste guztiekin. Eta egiten bezala, interneten kultura horretan, konpartitzeak eta egile eskubideak aske duzteak, geroz eta arrakasta gehiagoak, eta hor ere, estrategia garbi bat eduki barra dut. Eta euskararen ikuspegitik, ba, zer esan, niretzako bintzet, puntu gari markatuko dut. Zein da du daukagun helburua? Ba, benetan, gurean, gure lurraldean, benetazko elebitasun bat egotea. Momentu honetan, ba, legalki marko bat dago eta horrek ezartzen du berdintasuna bizkintzen artean, euskararen eta erdararen artean, baina zailtasuna praktikan ekartzen du. Momentu honetan, ezin dezake du esan, bizkintza horiek estatus berdina daukatenik. Eta ez eta gure kaleetan ere. Beraz, gure esfortzua eta gure helburua izan behar da, gure elebitasuna erreala izatea, benetazkoa izatea. Eta beraz, egotea, jendeak irukitzea askatasuna, gaztelania zein euskara erabiltzeko. Momentu honetan gertatzen ez dena gurean. Eta beraz, euskararen erabileraren aldeko apustu bat egin behar dago, eta gu lortu behar daukaguna etorkizunari begira da, oreka hori mantentzea benetan, eta euskarak bere estatusa normalizazio ikuspegitik lortzea gure herrian.
Nerezako oso garrantzitsua biztan da baita ere, da gure lurraldea izatea lehiakorra ekonomikoki. Lehiakortasun horrek ematen diguna gainera da aukera, ba lehenago aipatu dituen gizarte politika horiek aurrera ateratzeko. Nik aspaldi entzun nion politiko importante bati esaldi hau. Esaten zuen, aberastasuna behar den bezala banatzeko, aurrena aberastasuna sortu egin behar da. Behar den bezala banatu nebel mazua aberastasuna, ez dagozu banatzerik, ez dagozu aberastasunik. Aberastasun hori sortu egin behar zuen. Eta hori, Gipuzkoan egiten dugu batik bat gure industrien eta gure enpresen eskutik. Garbi daukadana da, guk herri bezala eta Gipuzkoan baita ere aurrera egingo badugu, ezinbestekoa dela denak oinarri etiko amankomunak edukitzea. Eta horrek ez esan nahi du? Ba horrek esan nahi du, denak aurre egin behar dugula bortizkeriari. Ezin dugula onartu gure herrian bortizkeriarik. Ze data daude provisi dugun, urretxu azkuitirako kamino hori askitio, egiteko, proiektu nola da gau, haber nola da gau nahi. Hiritarrek egin dako sugerentzik jasota, nik eman nien erantzuna, eta hemen bertan, hemen, frentean egon duenitzen erantzun hori emateko, izan zen, bueno, eskatzen dituzuten aldeketak aztertzen, egingo du proiektu de trazado deitzen den bat, danan, osea, askoititik, urretxura bitarteko tarte guztiarena. Hori, momentu honetan, konkursoan dago, zen dut behin da, lehengo astean, onartu genuen dizitazio erateatzea, eta beraz, ba, bon, enpresak aurkeztuko dira, ba, proiektu hori idazteko. Proiektu horren idazketak amarri hilabeteko epea eskatzen du, komplikatu xamarra da, oza, sortzi tunel, sortzi zubi, oza, ez da txantxetakoa, igor rotonda ditu, eta nik espero dut proiektu hori, trazaduko proiektu hori eukiko dugu da eskuartean datorren urtearen erdikaldera. Hortik aurrera, gelditu ginen, hiru fasetan egiteko obra. Alde batetik, urretxutik hasita, urretxutik aizpurutxo baino, gero aizpurutxoko variantea izango ditzatekena, eta hirugarrena hortik irten da Azkoitira aldatu arte. Bueno, hori, momentu honetan esatea, ze fetxa zehatzetan hasiko den, ba, zaila da, ikusi behar bat proiektu trazado horrek ze esaten digun. Hori esatea izut, datorren urteko herri aldera eukitea, ba, enkargatu beharko genduke lehenengo fasearen proiektu konstruktiboa horrek beste 8 hilabete gutxienez eskatuko ditu proiektu horren prestaketak, eta nik ez dut ikusten, ba, 2012 baino den eskabadora sartzeko aukerarik egongo denik. Eixo, atzaldi hon guztioi, bueno, ongi etorriak zumarra gara, bai Markel, adun nagusi jauna eta baita eneko goia, bide egituretako zaigur esan behar nuen alduna. Bueno, debate edo interventzioen arabera komentatu egin izan dezue, gutxu gero berak Gipuzkoarekiko altundiak dauzkan ekimen ezberdinak eta dauzkan egitasmo ezberdinak. Nahiko nuke, kasu honetan Zumarragako alkate eta baita mankomunitateko lehendakari bezala, zehazki izan balizke ea proiektu prioritariorik edo apostu firmerik izango zuen aldundiak daukagun baiara honetan. Eta zergatia, ondo esan dezu gu berez Gipuzkoarrok bagarela eta tradizioz bagarela industrialak. Ez noa sartzea, zergatik gani iritsi geren, gaurko daukagun egoera honetan urolagabeko situazio konkretu honetan. Baina badago hemen aizkeneko hogeita bost, hogeita hamar urte honetan beste bailaraekiko desabantail bat eta gertatu izan da bon, aldundiaren apostuak izaleke infrastruktura dut digan eta kasu koiarekin konparota nazional bat bertan zion eta alde hortatik gane bai asko zerrezo izango litzateke goierriko apostua, hemen urolagareko apostua baino. Apostu finko bat izango da eta Beasain Durango delakoa, amaitzen, eta bueno, plazotan eta komentatu izan dugu, bai badago hor bueno, gauza lego apresio txiki bat plazotan esan da. Orain egiten ari gara nobra 2007ko uste bukatuta beharko lukela, eta oraindik 2010 bukaeran izango dela. Obra bukatzen degunen, prebisioetan ez ari nahiz,
eta diputazioak agertutako prebizio horietan. Horra aukatzen degunen guzti hau ez dugu aztertuko ez gera oroituko eta azken finen errepidea izango dugu eta errepide hori eta errepide horren dakartzan, endakartzan abantegi guztik izango ditugu mai gainean eta zenbat denbora tardatu zen eta ze prozesetan egin zen hori ez dut izango zen. Azkoitirako bidea bezala, handorotik ez daukat, baino, eta esaten dute, infrastruktura horiek bukatuta izango ginen eta Urola garaia kompetitiboago den baiara baten ildotik ze proiektu izan ezken diputazioak firmeki kasu honetan Urola garaiko enplazamen duntan. Zik esan gure zukena da, bueno, alde batetik zerroak aipatu duzu azte egitura ikuspegitik, errepidea egiteak horrek berak ekarriko dio lehiakortasun bat. Ez dut, aipatzen zuten lehenago, N bata, errepidea nagusi bat eukitzeak, ze onura ekartzen dizkion lurralde bati, edo bat. Nik ustot hori, eta lehenago, erditzen gureneko aipatzen zuen, Gipuzkoan dauko una bentaia da, praktikamente ja rotonda hori eginda daukagula, eta beraz Gipuzkoako udalerri guztiek daukatela aksesibilitatea ba, ja kapazitatea handiko errepidetara. Eta nik uste hori azpimarratzea importantea da, eta aldundiak hartu du, ardura hori emasen hartzeko. Ikuspegi ekonomikotik, proiektu industrialen ikuspegitik, egia da momentu hau, aldozatik oso gogorra dela, proiektu berriak masan hartzea momentu honetan, epe motzera oso zaila dela, zergatik, ba, neurri handi batean, daukagunari eusten nahiko lan daukagulako. Nik uste dut momentu honetan guk eta lehenago esan dut gure estrategia da alde batetik enpresei, gaizki dauden enpresei laguntzea eta desente ondo daudenei ba, apustu berriak egiteko laguntza eskatzea, eskintzea, baina en tot caso gaur egun dagoen azpiegitura bati, industria sare bati laguntza eskaintzea. Nik daukagun konbentzimentua da koiuntura berria eduzten neurrian hor dagoela gure biltzarria. Alegia, enpresak eure daukatela kapazitatea sortzeko proiektu berria. Eta hor, modu konpartitxuan aldundiak, udalerriak eta baita ere Eusko Jaurlaritzak egin behar daukaguna da lur politika, industria lur politika egoki bat egin. Eta eduki behar ditugu aukerak proiektu berriak martxan jartzen. Eta horretarako nik uste denak egin behar daukagula esporturi, aldundia horretarako prest dago, neurri handi batean espeiluran ikuspegitik eta espeiluran ikuspegitik Jaurlaritzak egiten du baita ere lan hori ba, baiarraz baiarra eta herri, baina niretzako bintzen, eta hori horren dela gutxi aldundian izan dako kontu bazan, lur industrial egoki bat gure lurraldean eukitzea, hori estrategikoa. Batez ere, epe ertain eta luzera. Zer momentu honetan agian ez dugu esku artean proiektua, baina nizte dugu nago, egoera ekonomiko berri batean, proiektu berriak etorriko diren, eta hortarako oso importantea lur egoki bat eukitzea ja. Prest, proiektu berriak martxan hartzeko. Doa nik, betzat, adezan menezu zein da gure apostua, ba, nik esan nuke, gure partetik bintzen lur industria egoki bat eukitzea, eta gero baita ere, mantendu lurralde horrekaren inguruan jarrera konstante bat, eta permanentea hemendik aurrera ere.